Tolosaldea Sahararekin orain dela 15 urte hasi zela kanpaina honekin, gure helburua da urtero etortzen diran bezala gutxi gorabehera 15 ume etortzea Tolosaldeara, eta azkeneko urteetan egiten dugun bezala Amazan, Apaiza etxean beste 15 ume ekartzea. Programa da ahalik eta ume gehienak ekartzea kanpamentutik, 2 hilabete pasatzea hemen Euskal Herrian, 2 hilabete horietan medikutara eman, han duten gabeziak hemen eman, eta orduan handikan pizkatatera esan berdalako udaran, kanpamentutan, egoera ez da oso ona, kriston beroa dago, eta orduan nahi duguna da ekartzea umeak, eta baita ere ume horiek izan dadila pizkat Sahara herriaren enbaixadoreak. Haiek kontatzen dute nola dan bere bizitza, eta hemengo familiak, harrerako familiak, behientzako esperientzia berri bat da, esperientzia oso polita, esan behar dugu abesgarria dela, eta animatzen dugu jendeari ahalik eta gehiena parteratzea programan. Momentu honetan daude 9 familia, Tolosaldean ja izena eman dutela, elkarte bezala animatzen dugu Tolosaldeako familia guztiei, bai bere udaletxetan, bai gure elkartean, gurekin jartzeko harremanetan, esan gabe momentu honetan Sahara herrian daudela une nahiko larriak bizitzen, joan den astean Ban Ki-moon egon zen bai kanpamentutan, bai lurralde liberatuetan, beak egintzun rekonozitu Sahara dagoela okupatuta, mendebaldeko Sahara dagoela Marokoekin okupatuta, orduan Marokei zioten gustatu hitz abek, eta haien erantzuna izan da ONUko, MINURSOko soldadu guztik bialtzea, eta pasatzen diguten informazioa da azkeneko momentu gabetan, atzotikan honea, Frente Polisario ikusita dagoela babes hori kendu dutela, dagoela situazio nahiko tensoa, martxoan batean, 15 kide o 15 lagun okupatutakoak daudela gozegreban, eta nahi dugu ginkiño hau adierazteko gure laguntza, eta abek izan ziren epaituta, eta badidura ja 23 egun daudela gozegreban, eta ja hasi dira ahultzen, eta emetikan gure elkartasuna eta babesa.